Arratsalde on, beste saio bat gexaua. Gaur beste islari bat dakau, betiko mailako top maila islari bat. Baina nahiko nuke hasi beste komentaixo bateaz. Goixe aztin zir, jaso dugu korreo elektroniko bat, DIPF-tik bidali dozkune, etxenikek bidali dozku, abisaten, geuri, o komentaten, zelan Pilar Hernández, akordan zeze Pilarreaz, Pilar Cerneko acelerador de partículasaren gora beran esplikaban. Bueno, ontxe, goxe aztin, ja non badabe, komite direkzioa iraltzarabe, direkzioa zientifiko iraltzarabe proiektun. Eta orduan urrengo guztitan, proiektu horrek eduko daben garapenak eta erabakisak eta zer izango dan, beran eskutatik pasako dit. Eta jakitxoko hori pertsoni ondarro nozala. Eta etxenikek abizeizkun esan ondarroko publikoai hori pasan dela. Pilar nintzako txanda. Eta, bueno, ja amatxuit horreaz, gaurko tokaten gaskuna gueten gau. Orduan gaur, nimentzat deot, dakauela gai bat, modan, bogan, topin, periodikun denbora guztien, ez da baztertzen, ez? Eta, bueno, horretako klima aldaketin ingurun berbaitxeko, etorri de Elisa Zait, geuaz, da gaur, bera Center for Climatic Change-eko ikerlarixe da, eta nik txapak esertotu ezarteko. Berak berbaitxe okela. Ongi etorrixe eta txalo bero bat. Bueno, mi esker gomitatik, oso pozik nago, nire lehen egoitzaria ondarrun eta baiara hontan. Ez nahiz top, hori bezalakoa, baina, kontatuko dizuet historia bat, ez? Pixka bat klima-aldaketaren nondik norakoak eta zientziaren ikuspegitik nola aztertzen dugu klima-aldaketaren asuntua. Ni ikerlaria naiz B3 izeneko zentroan, klima aldaketa ikergai duen zentroa da, orain dela 2 urte sortu zen. Orain Bilbon egon gara, baina orain hasi egin gara desente, 60 ikerlari inguru gaude lanean han, eta Leioako Unibertsitatean gaude kokatuta orain. Orduan, bueno, zer prestatu dut gaurko saiorako? Bueno, lehenengoa ikustea ia klima aldatzen ari den. Zientziaren ikuspuntutik oso garrantzitsua da beti ebidentziekin lan egitea. Ez dugu galdetuko banizue uste duzuen klima aldatzen ari den edo ez, ze esango zeniakete? Baietz. Baina zientzialari bezala, ez zaizkigu usteak edo sentsazioak balio, datuei begiratu behar diegu. Eta orain dela urte batzuk, Bilbon bisitatu gintuen Mario Molina Nobel sariduna, eta publikoko orain izango zen 2010 urtea edo, eta orduan, etzegoen hain bogan klimaldaketaren asuntua, da batek publikoan galdetu zion ia klimaldaketan sinisten zuen ala ez. Eta berak esan zuen, mexikarra da, eta berak esan zuen, el cambio climático no es cosa de creencia, sino de ciencia. Eta hori da pixka bat, hemen gaur kontatu nahi dizuedana. Orduan, lehenengo gauza izango da, ikustea ia benetan klima aldatzen ari den, gero ulertzea zergatik ari den klima aldatzen, hor bertsio desberdinak entzuten ditugu, noizean behin medioetan, eta garrantzitsua da honen jatorria ulertzea konponbideak bilatzeko orduan, zer esan egin dezakegun klima aldaketa gelditzeko, zer gerta daiteke gelditzen ez badugu edo moteltzen ez badugu, eta azkenik, ondorioei nola aurre egin ikusiko dugu. Orduan, aipatu bezala, lehenengo gauza izango da benetan ikustea ia klima aldatzen ari den edo ez. Eta hemen beste mezu bat bota nahiko nizueke. Tarteka horrelako muturreko gertakariak edo kostaldeko gertakariak jartzen ditugunean gure kostaldean, medioetan segitu nazten dira deika eta zer gertatzen da, eta klima aldaketa eta gora eta bera, ez? Orduan, gauza da oso garrantzitsua dela ulertzea, gauza bat dela evento meteorologiko bat, da meteorologia, eta beste gauza bat da klima. Eta klimari begiratzen diogunean, begiratzen dugu epe luzeko joeretara. Horrek ez du esan nahi,
gaurko gertakarietan klima aldaketak eragina ez duenik. Baina ez gara fijatu behar noiz behinka gertatzen diren eremu bakanetan, baizik eta joerei begiratu behar diegu. Orduan, ohikoak dira horrelako mezuak, ez? Prentsan, 2014 urterik beroena izan da, gero 2015 izan zen. 2016 izan zen ondoren beroena, 2017 bigarren beroena bakarrik, 2018 laugarren beroena soilik, eta orain dela egun batzuk Euskalmetek berri hau plazaratu zuen, ez? Azken hamarkada Euskal Autonomia Erkidegoan beroena izan da, eta aurre ikusten da 2020 urtea ere beroa datorkigula. Baina ikusten dugunaz gain joerak goraka doala erakusten digu. Hau da, NASAk sortu duen bideo txiki bat, eskuragarri dago haien webgunean, eta batzuk ere YouTubeen eta ikus daitezke. Hemen ikusiko duguna izango da, 1880 urtearekin alderatuta, nola aldatu diren temperaturak. Ez ditugu ikusiko temperatura absolutuak, hau da, ez dugu ikusiko gaur 17 gradu edo 15 edo 25 ditugula, baizik eta 1880 urteko bataz besteko temperatura horrekiko gaurko temperatura gorantza edo berantza egin duen, bale? Kolore hemen goikaldean, han ikusten duzue, kolore gorri horiak esan nahi dutela beroago gaudela eta urdinak edo txuriak berdintzu edo hotzago. Bueno, ze ikusten duzue mapa honetan? Bale, lehenengoa argi dagoela temperatura igo egin dela, ez? Oinarri aipatzen genuen 1880 urte horrekiko. 1880 urte hori, edo 19. mendearen amaiera da, deitzen diogu aro aurre industriala. Industriar irautza gertatu baino lehen, eta beste prozesu batzuk martxan jarri baino lehen. Orduan, esan dezagun, 19. mendetik ona, gertaera batzuk jaso direla lehen etzeudenak. Ikus daiteken beste gauza bat da, ez dela modu homogeneoan banatzen, ezta? Ipar hemisferioa, hego hemisferioa baino gehiago berotu da. Eta hau da, klima aldaketari dagokionez, hainbat arlotan ikusiko dugun ezaugarria. Gauzak ez dira aldatzen beti leku guztietan, ez da aldi berean ere. Klima sistema aldakorra da. Honek ez du esan nahi, ez ditugunik neguak izango. Eta neguan hotz izango ez dugunik. Baina bai erakusten digu joera bat. 19. mendetik ona, joera da berotze baterantza. Zenolako ondorioak, zenolako evidentzia gehiago topatu ditugu? Bueno, hemen ikusiko dugu, beste bideotxo bat, Estatu Batuarrena bebai, hau da Artikoko izotz geruza, itsasoan dagoen izotz geruza. Eta oso ohikoa da ere bai klima aldaketaz ari garenean, Artikoa aipatzea, iparburuko hartzak eta holakoak, ezta? Bueno, Artikoari nolabait esaten zaio klima sistemaren termometroa dela, bale? Eta ikusiko duguna da, bideo honetan, geruza honen edadura aldatzen dijoala. Eta hori da sasoien arabera. Neguan izotz gehiago daukagu eta udan izotz gutxiago. Ikusten den beste gauza bat, ez dakit betiko ondo ikusten duzuen da, izotzak kolore desberdina duela. Hemen dagoen eskala honen arabera. Eskala horrek izotzaren urteak, esan nahi du, ze oso izotz zaharra dugun edo izotz gaztea. Orduan, ikusiko du gero eta txuriago, gero eta izotz zaharragoa eta potoloagoa nolabait ikusten ari gara, eta gero eta urdinskagoa, meheagoa eta berriagoa da izotz hori.
aipatu bezala, ikusten duguna da, hemen dituzu urteak. 87, 88, izotza zabaldu eta uzkurtu egiten dela. Izotz urdina, hemen Groenlandiako mendebaldean eta Estatu Batuetako inguru honetan ikusten duguna da, gaztea sortzen dena neguan, baina urtu daitekena udan. Garren urtea pasatu dugu, 2012 urtean minimo bat jaso zen, eta laizter. Orduan, berriz, zer ikusten da grafika honetan? Lehenengo, geruza gutxitu egin dela, ez? Txikiagoa da. Baina horretaz gain, ikusten dugu, izotz zaharra, nolabait sakonera handiagoan topa dezakegun izotz hori, desagertu joan dela, ez? Eta orain ikusten duguna gehiago da, izotz gazteagoa. Eta gainera ikusten duguna da, geruza hori, ez dakit ondo antzematen duzuen azpitik, baina ikusten dana da, geruza zatikatua edo apurtua. Eta pentsatu, ez? Kubata batean jartzen ditugun izotzak, azkar edo nola desegiten urtzen diren, alderatzen badugu glasiar batekin edo horrelako izotz puska handi batekin. Honekin, adierazten nahi dizuena da, prozesuak ez direla linealak. Prozesu bat martxan jartzen denean, horrek ez du esan nahi beti abiadura berean gertatuko dela, baizik eta bizkortu daitekela. Eta hori ere ikusten ari gara hainbat adierazleetan. Lehen ikusi duzuen bideo hau beste modu batean ikusita. 83 urtetik ona gutxi gora bera, ze ikusten dugu? Izotz geruza hori gora eta bera dijoala, ez? Lehenengo, ez da homogeneoa. Momentu batzuetan gora dijoa, beste batzuetan bera dijoa. Karo, eszeptikoek esaten badizute, begira, hemen igo da izotz geruza. Ez? Handiagoa daukagu. Hori ere gertatzen da askotan, ez? Erakusten dizute serie bat eta esaten dute, begira, ez dago aldaketarik, edo aldaketak hobeagoak dira. Baina gogoratu beti klimaz ari garenean, alik eta serie luzeenak behar ditugula. Joera luzeak ikusteko, eta ez horrelako une batzuk ez digutena adierazten benetako joera. Hau da, ikusi duzu Ice Age pelikula? Eta badakizu ez gertatzen da, ez? Aurreko izotzaroa daukagu, orain dela 20.000 urte inguru amaitu zana, mundua epeltzen hasi zan, eta epeltze horren ondorioz, izotz geruzak urtzen hasi ziren. Da orduan, hauei historia desberdinak gertatzen zaizkie urtze prozesu horren baitan, ez? Ze gertatzen da kontinente gainean dagoen izotza urtzen denean? Ur hori, itxasoetara dijoa, eta itsasmaila handitu zijoa. Hemen ikusten duguna da, orain dela 12.000 urtetik, gutxi gora bera 8.000 urtera arte, itsasmaila Euskal Kostaldean, Bilbao eta Urdaibai padurak aztertu zituzten EHUko geologoek, pasatu zala 40 metro gaurko mailatik, orain dela 12.000 urte, itsasmaila zegoen 40 metro berago. Pentsa gure kostaldean nuntzegoen, urtze prozesu honetan, itsasmaila igotzen hasi zen oso azkar. Ikusten duzu grafikan, lerroa azkarra da. Baina orain dela 7.000 urte inguru, egonkortu egin zen. Gure orain ezagutzen dugun, edo orain dela 100 urte ezagutzen genuen, itsasmaila ez du aldaketa nabarmenik izan.
Ze gertatzen da? 20. mendetik aurrera? 20-25 zentimetro inguru hasi dela dagoeneko. 100 urtetan. Eta lehen ikusi ditugun 7.000 urte horietan baino, 6 aldiz azkarrago igotzen ari dela itsasmaila momentu honetan. Hauek dira orain lehen mareografoen bidez, hartzen ziren neurketak eta bar, 1983tik aurrera, satelite bidezko neurketak hasten dira, eta milimetroko estimazioak lortzen ditugu. Eta ikusten ari garena, hauek denak oraindik gaude evidentzien atalean. Hauek dira danak neurtzen ditugun aldaketak. Ikusten ari garena da, azken 140 urtetan, 25 zentimetro inguru igo dela itsasoa mundu osoan. Ez bakarrik hori, baita ere itsasoak bero pila bat xurgatu du. Begira joera, hemen daukagu zenbat bero gordetzen duen itsasoak. Ez dira oso serie luzeak, adierazle berriak direlako, lehen ezelako neurtzen itsasoaren bero kopurua, baina gutxi gora bera 70ko hamarkadatik aurrera, gorantzko joera ere ikusten dugu itsasoak gordetzen duen beroan. Beraz, aldaketa batzuk gertatzen ari direla argi dago. Ez dago zalantzarik, eta ukaezinak dira, evidentziak direlako, datuak, neurketak, frogak, hor ez dago zalantzarik, eta ez dago eztabaidarik gainera. Beste klima aldaketaren inguruko arlo batzuetan, konponbide atalean sartzen garenean, hor bai nahi baduzu eztabaidatu dezakegu zer egin edo ez egin. Baina evidentzien atalean, zeo zer gertatzen ari den atal horretan, ez dago zalantzarik. Orain bai, konponbideak bilatzeko orduan, lehenengo gauza izango litzateke, ulertzea zergatik ari diren gertatzen aldaketa hauek. Danok ikasi dugu, orain dela gutxi edo gehiago, negutegi, berotegi efektua zer den. Da, prozesu bat, naturan ematen dena, eta oso ona izan dela lurran bizitzak garatu ahal izateko. Zertan datza? Gure planetaren inguruan, badago gasezko geruza bat, atmosfera esaten dioguna, danok ezagutzen dugu. Da, nahiko geruza fina, 100 kilometro inguru hemendik, Bilbotik Donostira, horrelako distantzia bat, vertikalean. Oso geruza fina, baina izugarrizko lana egiten duela gure planetarentzako. Egiten duena da, eguzkitik etortzen zaigun irradiazioa, nolabait tarte batzuen artean kokatzen ditu. Orduan, beste planetetan gertatzen den ez bezala, temperatura gauean ez da jartzen -100 gradutan, edo eguzkiak jotzen duenean ez gara joaten 100 gradutara. Gertatzen da, bizitza garatu edo bizitza guk ezagutzen dugun bezala garatu ahal izan den temperatura tarte batzuen artean. Zergatik gertatzen da prozesu hau? Atmosferan badaude molekula batzuk, gas batzuek, eta badaukate gas horiek eguzkitik datorren irradiazioaren bero hori xurgatzeko, eta atmosfera nolabait hor bero hori gordetzen da. Tarte bat espaziora dijoa berriro, dena eguzkitik datorren guztia ez da gordetzen atmosfera, tarte bat berriro dijoa. Zer gertatu da 19. mendetik ona? Atmosfera honetan dauden gas kopuruak, gas kontzentrazioa, haunditu joan dela. Molekula gehiago, gas gehiago daukagu beroa xurgatzen. Eta honen ondorioz, atmosferaren temperatura handitu joan da. Orduan, nolabait, modu naturalean, ona zen prozesu positibo bat, nolabait, hor gure eskua sartu dugu, eta prozesu natural hori aldatzen ari gara. Batzuek esango dute, batzuek esaten dute, lurraren historian zehar aldaketa klimatiko asko gertatu dira. Eta hala da, ni geologa naiz eta beti gustatzen zait tarte luzeak erakustea. Kasu honetan, azken 200.000 urteak. Ze ikusten da grafika honetan?
Bueno, ikusten ditugu zigizaga egiten duten bi lerro. Beheko lerroa gorria temperatura da. Goiko lerroa CO2 kopurua. CO2 da berotegi efektuko gas bat. Askotan entzun duzu, ziur nago, beti klimaketan aipatzen dugu CO2. Naiz eta ez den gas bakarra, baina beti aipatzen dugu CO2. Ze ikusten duzu grafika honetan? Zer? Parean daudela, ez modu perfektuki, naturan gauzak ez dira matematika, baina parean daudela, ez? Hemen, gune hauek temperatura behan basua dagoen guneak, dira glasiazioak. Lehen aipatu dugun pelikula hori, hemen gertatu zen. Eta temperatura altuagoa zen gunei esaten diegu interglasialak. Klima epela den garaia. Orduan ikusten duguna da, azkelaren urtetan, izan ditugula, glasiazioa, mendikasita, giro epela, hotza, epela, hotza, eta giro beroa izan dugun bakoitzean, CO2-aren kontzentrazioa kopurua igo dela. Zer gehiago ikusten dugu grafika honetan? CO2 kontzentrazioa, azken 200.000 urtetan eta haratago, inoiz ez da pasatu 300 ppm-tik. ppm da partes por millón, neurketa bat da, jakiteko zenbat CO2 dagoen atmosferan, neurri bat. Dakizuen un dagoen orain. Venga, bota. Bota. Zenbat? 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 200. Orain 212 inguru, baina hori aldatu zijoa urtean zehar, baina hor goian gaude. Orduan, hurrengo galdera da, ze gertatuko da temperaturaren grafikarekin, lerroarekin. Hemen garrantzitsua da ulertzea, hainbat 1000 urteetako eskala bat daukagula. Baina igoera hau, 1880an, lehen aipatu dugun aurre industrial horretan, CO2 kontzentrazio atmosferan 240 inguru zan. 140 urtetan, 240-tik, 213 pasatu da. Nola ulertzen da klima aldaketarekin gertatzen dena? Lehenengo esan behar dugu, berdin dio isurpenak non sortzen diren. Guztiak atmosferara doaz. Eta atmosferan, hor sistema klimatikoak dituen dinamikengatik, banatu egiten dira. Ez modu homogeneoan, baina, esan dezagun, berdin diola non sortzen diren beti doazela pool aman komun batera. Adibidez, imagina dezagun gure atmosfera bainuontzi bat dela. Bainuontzi hori gure atmosfera da. Eta CO2 kontzentrazioa da ur maila bainuontzi horretan. Ur maila orain igotzen ari da, CO2 kontzentrazioa igotzen ari da, txorrotatik berotegi gasak sortzen ari garelako. Aurre industrialean, txorrotatik ateratzen zana eta ustulekutik juten zana, bardina zan. Eta ur maila bainuontzian eta CO2 maila atmosferan egonkorra zan. Baina industriar errevoluzioaren iraultzaren ondorioz, isurpen gehiago sortzen ari gara, atmosferara iristen direnak, eta analogia da txorrota hau zabaldu izan bagenu bezala. Eta hemendik ateratzen dena, ustulekutik dijoana baino askoz handiagoa da. Eta ur maila igotzen ari da. Karo, noraino, ez? Eta zer gerta daiteke urak gainezka egiten badu. Hemen duzue, grafika pila bat ekarri ditut, gero badakit kontzeptu pila bat dotatzen naizela, gero eztabaida nahi baduzue, baina, mezua da,
zeo zer lurran ekilibrio bat zegoela 19. mendean, eta hori apurtu genuela, oreka hori apurtu genuela. Apurtu genuela berotegi efektuko gasak atmosferara isuriz. Eta batez ere, 20. mendearen ostean, grisa dira CO2 industriak, batez ere erregai fosilak erretzearen ondoriozko isurpenak dira, eta hauek dira deforestazioa eta lurraren aldaketak. Orduan ikusten duzue, ekarpena erregai fosilena eta lurraren forestazioa eta lurrarekin erlazionatutako beste prozesuena erabat desberdina direla. Baina zehozera aldatzen ari da, hori argi dago, bale? Euskal Autonomia Erkidegori dagokionez, zeintzuk uste duzue direla isurpen gehien sortzen dituzten arloak? Aber, nekazaritza? Industria? Bueno, Euskal Autonomia Erkidegoan isurpenen bieren energia eta garraioaren artean sortzen dira. Isurpenen 76% energia sortuz eta garraioaz sortzen ditugu. Industriak 21%aren arduradun da. Eta gero badaude beste batzuk, bizitegiak, etxebizitzak, zerbitzuak, nekazaritza eta hondakinak tarte txikiago baten. Hau da, sortzen direnak. Hemen industriari ez diogu barneratu kontsumitzen duen energia. Esan nahi dut, isurpenetan sartzen garenean, beste hitzaldi baterako da. Baina, bueno, gera zaitezte, batez ere 3 arlo nagusi daudela, energia eta garraioa lehenengo mailan eta gero industria. Gainera, ikusten badugu evoluzioa 1980 urtetik aurrera, energia da lerro urdin hau, ikusten duzue, boom moduko bat egon zana, krisialdi garai inguruan beherakada bat, eta hortxe dago, industriak batez ere efizientzia eta urresterako neurriak martxan jarrita, Europar Batasunean sartunda eta bere lanak betetzen joan da, eta murriztuz joan da, 8 milioi tona CO2-tik 4 milioira, baina hemen daukagu lerro bat, garraioarena, gorantza dijoana. Eta konponbide ez oso erreza duena gainera. Nola sortzen dira isurpen hauek? Energia sortuz, hau ez da adibiderik okerrena, okerragoa da ikatza erretzen duen zentral bat, baina gasa erretzeak ere sortzen ditu, CO2 isurpenak. Industriak ere bere prozesuetan eta batez ere altzairuarekin eta zementuarekin erlazionatutako industrietan CO2 isurpen handiak sortzen dira. Garraioa, Euskal Autonomia Erkidegoan garraioaren 80% errepide bideko garraioa da. Baina noski badaukagu hemen ere bai, hegaldiena, mundu mailan ez da handiena, nabariena, mundu mailan isurpenen 4 arduradun da abiazio sektoreak, baina kontutan hartzeko sektore bat da, eta baita ere transporte maritimoarena. Eta gainera dira 2 sektore, elektrifikazioa zaila dana. Nekazaritza, agro, abeltzantza munduan nola sortzen dira isurpenak? Alde batetik deforestazioa, hori Indonesiako palma sortzeko gune bata. Baita ere nitratoak eta fertilizante desberdinak botatzen ditugunean,
N2O, nitrosoa oso berotzeko gaitasun handia duen gasa da, CO2 baino 275 aldiz handiagoa, eta gero abeltzantzaren bidez. Beraz, ikusi dugu klima aldatzen ari dela, evidentzia batzuk ikusi ditugu, ikusi dugu zergatik ari den aldatzen, eta orain hurrengo pausua izan litzateke ikustea zer egin dezakegun. Esan dugu klima aldaketa dela arazo global bat, ez? Berdin dio isurpenak non sortzen diren, baino ontzi berdinera dijoaz. Karo, horrek zailtzen ditu arazoak pila bat. Mundu mailako akordio bat behar dugulako arazoari konponbidea bilatzeko. 2015an Parisen lortu zen akordio bat, Parisko akordio bat, orain munduko herrialde gehienak babestua dana, oso gauza bitxia izan zen Parisko akordioa, asko kritikatua izan zana, ez zituelako ezartzen neurri, bete beharreko neurriak, aurreko Kiotoko protokoloa bezala, baizik eta egin zuena zen proposatu helburu orokor bat, eta gero behetik gora sortzen den prozesu baten bidez heldu behar gara helburu orokor horretara. Zer esan nahi du horrek? Parisko akordioak ez duela ezartzen zuk zenbaterako esfortzua egin behar duzuen, baizik eta zeuek zarete esango duzuena nola iritsi zein dan zuen konpromisoa helburu orokorrera iristeko. Eta horrela lortu zen herrialde guztiak, salbuespen batzuk izan ezik, akordioen barruan egotea. Zer esaten du Parisko akordioak? Bere helburu nagusiena da, hemen ikusten duzue, klima aldaketari aurre egiteko erantzuna indartzea. Nola? 3 modu. Lehenengoa, segurazki entzun duzuena, hemen planteatzen dana da, munduko bataz besteko temperatura igoera 2 gradutik behera, eta begira, muy por debajo de los 2 grados. Limitar el aumento de la temperatura media mundial muy por debajo de los 2 grados. Y hacer todos los esfuerzos para el 1,5. Badakizuen un gauden orain? Gero ikusiko dugu. Zer gehiago planteatzen du helburu nagusi honek? Lehenengo aldiz aipatzen du egokitu behar garela klima aldaketaren ondorioei. Ondorio batzuk dagoeneko sentitzen hasi gara eta beraz prestatu egin behar gara. Eta batez ere neurri hau dago sartuta garatu bidean dauden herrialdei begira. Baina orain arte esan esera aipatzen egokitzapenari buruz. Eta 3. helburua da finantza fluxuak dirua jarri behar dela mahai gainean helburu hauek lortzeko. Zer esan nahi du horrek? Esan nahi duena da, badaudela herrialde batzuk, garatutako herrialdeok, arazo bat sortu duguna 19. mendetik aurrera. Eta badaude beste herrialde batzuk, garatu bidean dauden herrialdeak, oraindik ez daudela garatuta, ez dutela ekarpen handirik egin arazo honi, baino jasotzen ari direla arazo honen inpaktu larrienak. Orduan, dilema etiko eta ardura desberdinak aitortzearren nolabait helburu hau jarri izan, ez? Mahai gainean jarri behar da aurrera egiteko beharrezkoak diren finantza fluxuak. Eta honi egiteko zer egin dezakegu? Lehen esan dugu, energia modua aldatu behar dugula, ez? Behar dugu CO2 edo berotegi efektuko gasak sortzen ez duen energia iturria. Eta hemen, noski, lehena burutzen zaiguna da, berriztagarriak bultzatu behar dugu. Eta hau da, neurri bat mahai gainean dagoena, mundu osoan zehar. Baina ez dugu ahaztu behar, ez da hain ezaguna, baina aurrezketa eta efizientzia energetikoa dira super garrantzitsuak. Eta badaukate berriztagarrien pareko isurpenak jeisteko gaitasuna. Eta zer da aurreztea eta efizientzia bultzatzea?
Adibidez, herrialde desberdinetan sortzen ari dira eraikitzerako orduan kodigo bat. Lortu behar direna da, efizienteak diren eraikinak, efizienteak diren azpigiturak, eta bar, energia gutxiago kontsumitzeko. Eta aurrezketa, bale? Ez ahaztu, energia garbiena kontsumitzen ez dena. Garraioa, betiko hainbat eta hainbat urtetan iraunkortasunaren munduan azpimarratu ditugun neurriak, ez? Garraio publikoa erabili. Hau da, Londresen egon naiz 2 urtetan, eta ara iristerakoan, autobus bat harrapatzeaz gain, beste aldera begiratzen nengoelako, asko harritu ninduen txirrindulen zabakuntza edo. Daude, goizeko 8:00 txirrindulari pila bat, baina gainera ez dauzkate horrelako azpigiturak. Pentsa, Londres nahiko hiri konpaktua da, ez daukatela lekua egiteko, eta hala ere dago txirrindulari pila bat, eta kriston errespetua eta konbibentzia ona autoak eta autobusen artean txirrindulariekiko. Ni nolabait esan nun, eta hemen, bota nahi dudana, gero eztabaidatzeko nahi baduzue, da jarrera aldaketa bat eta mentalidade aldaketa bat ere behar dugula trantsizionetan laguntzeko. Eta noski, azpigiturak ganorazkoak, hau basauriko argazki bat da, ez? Batzutan, olako bidegorriak iragartzen ditugu, eta, haien ez dira diseinu egokienak, ez? Beste neurri bat, ziur irakurri duzuena ere bai komunikabideetan, hirietan kokatzen da, ez? Europako hainbat hirietan, baina Bartzelona ere bai, iragartzen dituzte isurpenak murrizteko neurriak, ze auto sartu behar ahal izango diren hirietan edo ez. Hemen beste kontzeptu garrantzitsu bat, bota dizuedan hainbat gauzen artean, baina gogoratzeko. Klima aldaketari aurre egiteko neurri askok badituzte ko-onurak, ko-beneficios, deitzen diogunak beste hainbat politiketan. Eta osasunaren politika bat da. Hirietako kutsadura murrizteak osasun onura izugarriak ditu. Eta gainera, klima aldaketari aurre egiteak da gaur neurri bat hartu, etorkizunean zeo zer ekiditzeko. Oso ondo ez dakiguna, ez? Etorkizunean gerta daiteken zeo zerri aurre egiteko. Baina aldiz, onura hauek, osasunaren onura hauek gaur sentitzen ditugu. Eta gainera ez da mundu osoan gertatzen den gauza bat, ez? Da tokian tokiz jasotzen ditugun onurak. Orduan, horrelako neurriak daude oso gero eta gehiago zabaltzen. Londres bezalako hiri batean ere bai badaude low emission zone, isurpen gutxiko guneak, super isurpen gutxiko guneak, eta gune bakoitzean kotxe desberdinak sar daitezke. Noski, zu baldin bazoaz galduta eta bar, eta sartzen bazara, ez da zer gertatzen, gertakizukena da, ez padaukazu txartela, ordaindu behar duzula sartzerakoan. Ez da debeku bat, ez da horma bat, baina bai da esatea ez daukazu baimenik gune honetan egoteko, eta pasatzen bazara, ordaindu beharko duzu zergatxo bat egunean, hainbat liberatakoa. Beste adibide bat, Frantzikoa. Karo, honek eramaten gaitu beste egoera batera, ez? Garraioaren elektrifikazioa edo elektromobilidadera deitzen dana. Gero eta zabalduago dago, eta onurak isurpenen ikuspuntutik ez dago zalantzarik, baina egia da honekin ez ditugula autoak hirietatik kentzen eta beste gauza batzuk jarraitzen dutela egoten autoelektrikoarekin, ez? Eta partikula isurpenak ere bai jarraituko lukete autoekin. Baina CO2 eta beste airetako kutsadurari dagokionez, hori asko betuko litzateke. Badaude herrialde batzuk, Norvegian adibidez, Oslon, saltzen diren autoen 70% elektrikoak dira. Baina gobernuak egin du politika bat diruz laguntzeko eta incentibatzeko auto hauen erosketa. Nola? Lehenengo bezaren bezalako beherapena erosteko orduan, baina baita ere ordaintzen duzun baimena, zirkulazio baimena, baita ere kargatzeko guneak super merke eta sarbideak, peajeak eta bar. Orduan, kanpaina izugarri bat egonda, hainbat urtetan,
eta orain norvegiarrak daude, hori, han Europan dagoen merkatu handiena autoelektrikoena Norvegian dago. Amaitzen ari naiz. Janariarena. Bueno, atentzio handia ere jarri behar diogu janariari. Lehen esan dizuet, Euskal Autonomia Erkidegoan nekazaritzak ez daukala isurpenen kopuru handi bat. Zuzena, sortzen duguna hemen. Baina egia da, kanpotik janari asko ekartzen dugula. Eta mundu mailan nekazaritza, abeltzantza eta basoen sektoreak isurpen guztien laurden bat errepresentatzen du. Mundu mailan sektore potoloa da. Zein da hemen jarraitu beharreko irizpidea? Bueno, normalena, zentzu honak adierazten diguna. Garri batean haragiari, eta orain dela gitze ere, haragiaz asko hitz egin da, eta haragiaz asko hitz egin daiteke. Baina, ere bai pentsatu behar dugu, ez dela gauza bera, hemen Ondarruko baserri batean sortutako haragia jatea, edo Argentinatik ekartzen dugun haragi bat jatea. Orduan, hor ere, haragia bai edo ez, dikotomia horretan sartu beharrean pentsatu behar duguna pixka bat da, gauzak erosten ditugunean nongoak diren eta zenolako astarna, karbono astarna edo ingurumen astarna duen orokorrean. Bueno, konponbideetatik pasatu gara, egingo dugu atsedena momentu hortan, urrengo gelditzen zaizkigun puntuak dira, zergaitik murriztu behar ditugu isurpenak, zer gerta daiteke isurpenak murrizten ez baditugu. Eta orain ikusiko duguna hori da bera, atseden aldiaren ostean. Azken txampari ekingo diogu, Josu, 15 minutu, hortxe? Bale. Bueno, esaten ari ginen, ikusi dugu, hasi gara ikusten, evidentziak, ia benetan klimaldaketa dagoen ala ez. Gero ikusi dugu zergatik, nola sortzen da, nola aldatzen ari den klima, zer dago klimaldaketa horren atzean. Eta gero, zer egin dezakegu klima hori apaltzeko, murrizteko, gelditzeko. Baina galdera da, zergaitik esfortzu hauek, zer gerta daiteke klima edo norabide honi jarraitzen badiogu. Bueno, hemen sartzen gara nire munduan, dira inpaktuak eta egokitzapenaren munduan. Lehenengo gauza bururatzen zaiguna klima aldaketaz ari garenean beroa da. Eta Euskal Herrian hasi gara dagoeneko bero boladak jasotzen. Horrek esan nahi du inoiz ez ditugula jaso ez, jaso izan ditugu, noiz behinka, baina gertatzen ari dena da aldaketa hauekin, gero eta maizago gertatuko direla, gero eta maiztasun handiagoa, eta intentsidadea ere handiagoa izan daitekela. Hau da, Europako ingurumen agentziak sortu duen mapa bat, orain pasatu gara grafiketatik mapetara. Eta, bueno, pues, zer ikusten dugu eskala honetan? Zenbat egunetako bero boladak aurri ikusten ditugu etorkizunerako. Eta ikusten duzuenez, Europa hegoaldean bero boladak ez da bakarrik temperatura gero eta altuagoak izango ditugula, baizik eta egun gehiagotan luzatuko direla. Honek ere, erlazio zuzena dauka osasun asuntuekin. Bero boladetan badaude kolektibo batzuk urrakorragoak edo sentiberagoak direnak. Eta horiek dira nagusiak, umeak, bihotz gaixotasunak edo arnasketarekin erlazionatutako gaixotasunak dituztenak, eta gero, esposizio handia dutenak, adibidez, obretako langileak bero bolada egun batean, kanpoan lanean ari direnak, edo kirolariak. Bueno, kolektibo bereziak ere aztertzen ditugu, eta kasu honetan egin genuen ikerketatxo bat, nola aldatu zitekeen mortalidadea eta morbilidadea Euskal Herrian beroa gorantza jungo balitz proiekzioak, etorkizuneko aldaketak aurreikusten duten bezala. Zorionez, ez gara Kordoban bizi, eta gure klima epela da, gure abiapuntua hobeagoa da. Eta gainera baditugu beste neurri batzuk, beste herrialde batzuetan ez dituztenak, osasun zerbitzuak, beste egoera sozioekonomikoa, eta bar.
Bueno, elur kopurua, noski, eta hau ez da garrantzitsua bakarrik, eskiatzea joatea gustatzen zaienentzat, oso garrantzitsua da ur baliabidentzat ere. Pentsa ezazue adibidez, Ebro arroa hein handi batean Pirineotatik datorren ur emaritik likatzen dela, bale? Eta bertan ur baliabideak murrizteak, esan nahi du, arro osoan murrizketak egongo direla. Eta olako inpaktuak Euskal Herrian, ja ez da Iparburuko hartzare asunto bat, Euskal Herrian gertatuko dira. Ur baliabideen eskasia aurrikusten da etorkizunari begira. Suteak, hau Australiako orain oso, orain dela gitxi ez, izan ditugun berriak, oso kezkagarriak, gainera Australian oso klimaldaketaren kontrako gobernu daukate, eta nahiko egoera kaskarra, baino gogoratu igaz Portugalen gertatutakoa. Norbaitek pentsa dezake, eta ondo pentsatua gainera, ia klimaldaketak sute hauek sortzen dituen. Erantzuna da ez ditu sortzen. Sortzen ditu hauek maizago gertatzeko baldintzak. Nola, ur baliabideak murriztuz, gure lurzoruan dagoen hezetasuna gutxituz, landaren lehortzea bultzatuz, horrek ez du esan nahi sortzen diren sute guztiek klimaldaketa daukatenik atzean. Baina bai klimaldaketa dala variable bat beste arazo guztien gainean kokatzen dena. Urremariaz ari garela, ikusten duguna da, oroar Euskal Herrian, Euskal Autonomia Erkidegoan, baliabideak gutxira joateko joera daukate. Ez gauza oso nabarmena, eta gainera desberdina da isuri Atlantikoan edo Mediterraneoan. Badakizue, Euskal Herria anitza daukagula. Baina orokorrean ikusten duguna, eta hemen izan zenuten Iñaki Antiguedad, eta ziur nago ni baino beto azalduko zizuela gaia, baina berez adituek ikusten dutena da, naiz eta urtean zehar ur kopurua gehiegi aldatu ez, ikusten duguna da muturretara joaten ari dela. Eta neguan izan dezakegu euri gehiago eta bortitzagoa, eta udan eskasia. Horrek kudeaketa arazoak sortzen ditu, izan dezakegulako gabezia udan zehar, eta horrelako egoerak neguan. Berriz ere, horrelako egoerak inoiz ez dira gertatu ez, gertatu izan dira, baina gero eta maizago gertatuko dira. Aldagai bakarra klima aldaketa da, ere ez, gauzak nola eraiki ditugun eta gure herriak eta etxeak non kokatu ditugun, horrek ere baldintzatzen du arriskua. Baina hemen nolabait transmititu nahi dudana da egoera berri bat dugula, klima aldaketarekin egoera hauek okerragora dijoaztela, eta beraz, egiteko modua aldatu behar dela. Ezagutzen duzue? Benetako argazkia da, Ez da muntaia, lehen batek esaten ziren, Ondarruko muntaia bat nekarren, ez daukat. Baina hau, zarautzkoa da, benetako argazki bat da, 2014, eta nahiko ikusgarria da, beti erabiltzen dugu, gure aurkezpenetan. Itsas maila gora dijoa, lehen aipatu dizuet, ikusten ari gara, baina proiekzioek etorkizunera begira esate dutena da, gauzak nolabait Parisko akordioaren helburuekin bat egiten baditugu, mende amaieran 21 zentimetro bakarrik igoko dela itsas maila. Bakarrik. Baina gauzak okerrago egiten baditugu, zientziaren proiekzioetan metro batera ere iritsi daiteke igoera. Eta karo, arazoa ez da bakarrik itsas maila honek eta marea gora eta berek egin dezaketena, baizik eta horren gainean gertatzen den guztia. Eta zuek herri arrantzalea zarete, ziur nago gauza asko nik baino hobeto ulertzen dituzuela. Azpigiturak ere bai. Ez da bakarrik herriak eta pertsonak, baina
errepideak, kasu honetan Bermeoko portua 2014ko denboralean ere bai. Azpiegiturak berrikusi behar ditugu eta egiten ditugun gauza berrietan klima aldaketaren variable hau txertatu behar dugu edo horrelako kasuak gertatuko dira. Arrantzan, arrantzan ere lehen aipatu dizuet hasieran itsasoak bero pila bat gorde duela, azken 30-40 urtetan. Eta honek aldaketak ere sortzen ditu espezien distribuzioan. Adibidez, ikusten dena edo aurrikusten dena etorkizunera da gune epeletan gero eta espezie urrotzetako espezie gutxiago izango ditugula eta urrepeletako espezie gehiago edo espezierik ez. Hemen dagoeneko badaude ikerketa batzuk ikusten dituzenak, lehen hemen agertzen ziren arrain batzuk orain gehiago kokatzen direla Galizia aldean. Hau ez da bola magiko bat etorkizunera begira, gauza batzuk dagoeneko aldatzen ari dira. Itsasoak beroa xurgatzen duen bezala eta lurran bero boladak jasotzen ditugun bezala, itsasoan ere bero boladak gertatzen dira. Hau urrun gelditzen zaigu, Australiako arrezife esia da, baina hemen ikusten duguna da koralen lixibaketa. Koralak txuri ikusten dugunean, esan nahi du, hilda daudela, beraien eskeletoa da. Izakia bera ez dago. Eta zergaitik ari dira koral asko hiltzen, batez ere, itsasoko bero boladengatik, eta gero ere bai, itsasoak CO2 xurgatzen duenean, azidotasuna aldatzen dijoalako. Itsasoa azidoagoa da. Ez gu erretzeko, gu sartu eta erretzeko moduan, ez, baina oso sentikorrak diren espezie batzuei aldaketa txikiek kalte handia egiten diete, eta koralen kasua bat da. Baina ez da bakarrik gertatzen Australian, hau Euskal Herriko ikerketa bat da, EHUko talde batek egindakoa, eta hemen duzue, bideotxoa, nahi baduzue, kurioso bazarete, deitzena Gelidium alga. Jartzen baduzue Bimeon Gelidium alga edo EHU Bimeo alga, aterako zaizu eta oso bideo polita da, eta gainera lagoaren musikarekin horrela triste jartzeko eta pixkak eskatzeko modukoa. Zer kontatzen zigun Gorostiagak bere ikerketa aurkeztu zuenean? Hauek dira Gelidium algak. Nien naiz itsasoko biologoa, ordu niri azalpena eman zidatena da. Zergatik dira hain garrantzitsuak algak? Gure basoak bezala dira. Bertan dira itsasoko basoak bezala. Bertan beste izakiak bizi daitezke. Algak desagertzen badira, basamortua daukagu. Eta 20 urtetan zehar ikusi dutena Euskal kostaldean, ez Australian, gure kostaldean da gune asko lehen olakoak zirenak horrela daudela. Eta bideoan oso ondo ikusten da, ikusi nahi baduzu. Aldaketa hauek bakarrik klima aldaketaren ondorio dira, berriz suposatzen kutsadura prozesu batzuek ere, eta eragina izango dutela, baina da beste inpaktu bat, gehitzen dana ingurumenean. Karo, honek guztiak ez dira bakarrik inpaktuak biodibertsitatean, kalte ekonomikoak ere sortzen dira. Orain dela, 10 urte egintzan lehenengo ikerketa ekonomikoa Jaurlaritzak zuzendua, eta ikusi zen Bilbon, adibidez, klima aldaketaren ondorioz, uholde kalteek 56% altuagoa izan zitekela, kalte ekonomikoak. Baita ere, ikusi genuen, hau BC3ko ikerlariak edo ikerketak dira, Euskal kostaldean bioaniztasunaren galera ere dirutan kalkulatu daiteke eta klima aldaketaren ondorioz, itsas mailaren igoeraren ondorioz, hainbat padura galduko zirela eta haien zerbitzu ekosistemikoen balioa ere galduko genuela. Plentzin, hau nire tesiko gauza bat izan zen, muturreko gertakarien ondorioz, kalte ekonomikoak handituko lirateke 2 eta 10 aldiz tartean agertokiaren arabera. Beraz, hau ez da bakarrik buenismo kontu bat edo gauza animalia gutxi batzuen kontu bat da, guztioi gizarte bezala eragingo digun arazo bat. Lehen, ez dakit gauza pila bat bota dizuedanez, ez dakit gogoratuko zarete, baina
Parisko akordioaren helburu nagusiena temperaturari dagokionez da 2 gradutik bera mugatzea temperatura egoera mundu mailan. Eta ahalegin guztiak egitea 1,5 gradutan gelditzea. Eta batek esan dezake, hainbesteko desberdintasuna dago 1,5 eta 2 artean. Orain arte eta hainbat urtetan 2 graduko muga hori izan babesgune bat bezala, ez? Horrelako adostasun bat zegoen babesgune bat zela. Ez zegoen evidentzia handirik. Orduan, Parisen bertan, bilararen ostean eskatu zitzaion IPCC-ri, IPCC da mundu mailan dagoen ikerlari eta adituen talde bat, gobernu artekoa, baino independentea, eta eskatu zioten txosten berezi bat, aztertuz zein zan desberdintasuna 1,5 eta 2 graduren artean. Noizbait sukarra izan duzue? Eta nola goten zarete 37,2 edo 37,8 edo 38,5 edo 39 gradukin. Gure klima sistema berdintzua da. Gradu bat edo gradu erdi gutxi dirudi. Baina horrek sortu ditzakeen prozesuak edo abian jarri ditzakeen prozesuak izugarriak dira eta hain handi batean ez ditugu guztiz ulertzen. Joerak ulertzen ditugu eta gerta daitezken gauza batzuk ulertzen ditugu, baina dena ez dugu ulertzen. Eta gogoratu ere, prozesuak ez dira linealak. Garapen batzuk esan daitezke esponentzialak. Batean hemen gaude eta xup! Bale? Zer ondorioztatu zuen 1,5 txosten honek 2018an argitaratu zana? Hemen ikusten duzue munduko populazioa bero boladen eraginpean egon daitekena. Bero bolada larrien pean egon daitekena. 1,5-etik 2 pasatzen bagara, 2,6 aldiz okerragoa da jende kopurua. Hemen gogoratu Arktikoko bideoa. Ikusiko genuke uda bat izotzik gabe Arktikoan 1,5-eko temperatura batean, behin 100 urtetan, analisi probabilistikoa, ez du esan nahi urtero gertaz daitekenik, baina printzipioz behin 100 urtetan, baina hau aldatuko litzateke, 2 gradutara igoko bagara, ikusi genezake iparburuko izotza, izotzarik ez, udan, 10 urtetan behin. Pizka trabatu naiz, baina jarraitu nauzue. Ze gertatzen da bioanistasunari begiratzen badiogu? Espezieen galera. Hauek dira ornodunak, landareak edo intsektuak. Egoera 2 aldiz okerrago gradu erditan. Ekosistema aldaketak bioma batetik bestera. Permafrostaren izotz urtzea. Edo aldaketak laborantza modu batzuetan, ere bai, ikusten duzue, asko okertu daitekela 2 gradutara iristen bagara. Eta azkenik, arrantzarako peskeriak eta okerragora joan daiteke 3 milioi tona beherakada gerta daiteke 2 gradutara bagoaz, eta koralen kasuan, ia koralen 100% egongo litzateke arrisku seriopean 2 gradutara bagoaz. Beraz, gogoratu sukarra, gradu erdiko desberdintasun horrek, inpaktuei begiratzen badiegu, aldaketa larria eta garrantzitsua suposa lezake. Hemen datorren galdera da, eta non gaude orain? Gaude 1,1 gradutan gutxi gora bera. Eta horrela jarraitzen badugu, 1,5 gradu bataz bestez, egune batzuetan adibidez Artikoan ja hori gainditua dago, baina da mundu osoko temperatura bataz bestekoa. 1,5 gradu 2040irako aurrikusten da gainditu genezakela dagoeneko. Ezer egiten ez badugu, gauzak aldatzen ez badira, gaurko joerak aurrera egiten badu. Eta nora doa gaurko joera? Gaur egungo politikekin
edo politika optimistakin kontutan hartuta, edo Parisko akordioaren baitan aurkeztu diren konpromesuak barne, 2,7-3 gradu ingurun kokatzen gaituzte gaur egungo politikak. Beraz, ez gaude Parisko akordioa betetzeko bidean, horrek ez du esan nahi ezin dugula ezer egin, hori ez da nire mezua da egin behar dugula, eta egin behar dugula ahalik eta azkarren orduan eta hobeto eta orduan eta merkeago, baina egia da egoera honetan ez gaudela 2 graduko mugara iristeko gaitasunean. Are gutxiago 1,5. Bueno, amaitzen ari naiz, uste dut orain arte, pentsatuko duzuela, zeo zer martxan goela, eta lehengo gunean beste olako itzaldi batek esaten zu, baina eske egokitzapenarekin, inpaktu egin nola horregin, horrekin sartzen bagara ez da amore ematea bezala, ez? Gure esfortzuak orain kokatzen baditugu adaptazioan zer gertatzen da isurpen murrizketarekin, ez? Bale, argi izan dezazuen, Parisko akordioak politika klimatiko mota biak batera joan behar direla esaten du. Zergaitik, alde batetik, isurpenak murriztu behar ditugu. Temperatura hori, 2 gradutik bera mantentzeko eta alba da 1,5 iristeko. Baina dagoeneko aldaketa batzuk martxan daude. Eta klima sistemaren inertzia aurrera dijoa. Beraz, aldaketa batzuk jasoko ditugu. Eta hoiei aurre egiteko prest egon behar gara. Eta hemen sartzen da egokitzapena, edo adaptazioa. Bale? Nola egin aurre egin aldaketa hauei? Bueno, mehatxua gutxituz. Hau ezagutzen duzue? Zer? Esan? Tamesiseko? Hori, esia, nola bait. Ez dago itxita, berez, zabalik dago, eta horma hauek zabaldu eta izten dira. Dago kostaldean, Londreseko estuarioa babesteko, baina kostaldean kokatua dago. Eta 80ko hamarkadan diseinatu zen. Eta diseinatu zen, martxan jartzen zen, ez dakit, egin zuten horrelako aurrikuspen bat, 5 urtetan behin edo erabiliko zutela, ez? Istearena, lehenengo urtean tokatu zitzain, 3-4 aldiz erabiltza orduan mundu guztia pozik zegoen, egindako inbertsioa nolabait, ez, oso inbertsio handia behar izan zuen, eta horrez tabi dagoen zen, ez? Orain dela gitxi berriztu dute klima aldaketaren erronkari aurre egiteko. Hau ez da egoera egonkor bat, itxas maila gora dijoa, eta nola egokitu dezakegu azpigitura, hau ez? Eta horri bilidira. Azpigiturak beharko ditugu. Baina dana ez dira azpigiturak izango. Hau da simulazio bat, simulazio tanke bat, eta ikusiko dugu, olatuak sortzen direla, eta hauek arbolak dira manglareak izango balira bezala kostaldea. Eta hemen, kostaldea. Naturan oinarritutako neurri asko erabili daitezke babeserako. Eta garai batean kendu genituen hainbat gauza ere berreskuratu ditzakegu. Gune guztietan egin ahal izango da, ez, badaukagulako pasibo bat, ez, eta lekudanetan naturan oinarritutako neurriak ezin izango dira ezar. Baina beste leku batzuetan bai, eta hauek ere buruan izan behar ditugu. Lehen aipatzen dizuen konurak ere hor daudelako, bale? Hauek dira natura baliabideak, hor biodibertsitatea sortu daiteke, bultzatu daiteke, eta klimaren arriskua murrizteaz gain, beste onura batzuk ditu. Oso interesgarria da beti, klima aldaketaren neurriak begiratzean, saiatzea, hainbat gairi erantzuna eman diezaioken neurria ikusten. Karo, kalteberatasuna ulertzea ere, tokiz-toki, ze kolektibo eta ze talde izango diren urrakorren hori ulertzea ere oso garrantzitsua da.
gizarte zerbitzuak martxan izatea, bizitza moduak diversifikatzea eta aseguruen rola etorkizunean, batez ere muturreko gertakariei begira, ezinbestekoa izango da. Edo nekazaritza munduan adibidez. Eta pentsatzen hasire bai, arriskuei aurre egingo dieten eraikuntzan motak bultzatzen. Hau, badakit, muturreko gauza bat da, Estatu Batuetan gertatzen dana, ez dut ikusten Euskal Herrian horrelako gune etxe altxatuak, ez? Baina bai daude adibidez, envolventea isolatzen dituzten materialak. Adibidez, horrelako neurriak martxan jar daitezke eta herri mailan ez dugu nazioarteko akordio bat behar egokitzapena bultzatzeko. Egokitzapena lokala da, tokikoa da, eta martxan jarri dezakegu berdintzaigu Txina edo Estatu Batuen arteko bronka zein dan, bale? Hemen lehen, Zarautzko adibideari itzulita, ze ikusten dugu? Bueno, hemen egurrak, ez? Ez dakit Zarautzetik azken alian pateatu zareten, baina fronteko komertzio eta txoko eta atari askok daukate horrelako egurrak babesteko. Bueno, pues, kasu batzuetan onartu beharko dugu arriskuarekin bizi behar garela eta prest egon arrisku horrek edo inpaktu horrek gero eta kalte gutxiago egiten. Beste egune innovatzaileagoak edo berriagoak ere, beste neurri berriagoak ere pentsa ditzakegu. Hau Kopenhage da mundu osoan adibide erabiltzen den hiria, baina bueno, hau bere planean dago, da hemen proposatzen dute distrito honetan, Kopenhagen arriskua da euri bortitzak. Uholdeak eta arazoak izan dituzte euri bortitzekin, eta euren egokitzapen planean, hiriko egokitzapen planean, planteatu zuten distrito honetan horrelako parketxo bat egitea, muturreko urak datozenean, bertan pilatu daitezkenak. Hau da, funtzio desberdinak dituzten neurriak ere bultzatu daitezke herri eta hirietan. Beste neurri batzuk zer egiten ari dira adibidez Holandan ertaberetan, garai batean ibairik kendu zioten lur hori berriro itzultzen ari zaizkiote eta ikusten ari dana da espazioa Room for the River programaren baitan, espazioa ibairako, espazioa ematen diotela ibaiari, eta horrek uholde arriskua gutxitu egin du. Larrialdi zerbitzuak prest egon behar dira eta jakin behar dute horrelako arriskuak maizago gertatuko direla eta batzuetan bortitzago. Eta hirigintza plana, hau da New Yorkeko argazki bat. New York, badakizue, Sandy urakanak jo zuela oso gogor, eta orduz gero egin zuen munduan ambizio handieneko egokitzapen plana, kriston plan puska bat, hainbat mila milioi dolaretakoa. Bueno, pues hemen onartu dute klimaldaketa hemen dagoela, egokitu behar direla, eta martxan jartzen ari dira dagoeneko euren plangintza urbanoan arriskuei aurre egiteko neurriak. Lehen aipatu dizuet ekosistemetan oinarritutako neurriak, hau ezagutuko duzu, Alboko bailaran. Urdaibaiko, Padura. Padurek badaukate ezaugarri bitxi bat, itsasmailari aurre egiteko sedimentu emari nahikoa baldin badaukate, hazi egiten dira. Euren topografia gorantza dijoa. Beti ere itsasmaila ez bada oso azkar hazten. Orduan, hemen daukagu nolabait azpiegitura malgu bat igotzen doa itsasmaila igotzen arien bitartea. Batzuetan egin behar duguna da zaindu daukaguna. Hori ere bai kontutan hartu behar. Eta, hori, pentsatzea ez bakarrik azpiegiturak, oso garrantzitsua, gero eta garrantzitsuago, ez dugu gai honetaz orain arte hitz egin, baina badago gauza bat gero eta arreta handiagoa jasotzen ari dena klima politika munduan, eta ikerketan ere bai, deitzen dena, bidezko trantsizioak edo trantsizio justuak, ez? Trantsizio honetan, badaude sektore batzuk, energia, garraioa eta bar, eraldatu beharko direnak, hor langile pila bat dago lanean, Euskal Herrian ere bai, trantsizio hori egin behar da modu batean, inor atzera gera ez dadin, ez? Marinen lema hori hartuta, baina saiatuz, batez ere lehenengo munduan Europan baliabideak ditugula, mundu guztia laguntzen trantsizio honetan aurre eginez, ez? Eta berdintasuna eta justizia klimatikoaren
gai hau ere indarrasko hartzen ari da. Hau da nire azkenengo diapositiba, mila esker, zuen arretagatik, eta orain eztabaidarako prest. Eskar. Ondo. Bueno, eskerrik asko. Berba nahi zuen. Bueno, betiko modun mikrofonu dakau galdetzeko eta jentik gauzak preguntateko, komentateko. Bueno, nik kuaderno betein jot. Vale? Nik ez da apuntaten pilo bat gauza. Eta bueno, ondara denpora bat, nire lagun batea segun nitxan berbetan klima aldaketan gora beran, eta bale, guazen pentsatea egoera apokaliptiko bat. Bale, ez dugu ezer egiten, eta la hemos liado. Eta orduan, lurran habitabilidadea, ez doa ondo, bale? Orduan, inkluso gu estingitzen gaz. Gizaki bezala. Txarrenik garritxe. Galdera da, lurrak nola evoluzionatuko luke. Ze, zuk erakutsi duzun grafika horretan glaziazioena, ikusten da klima oso evolutiboa dela, ez da? Ez dut esaten horrekin klima aldaketa ez denik gure kulpa. Nazena esaten da, behin klima aldatzen dugunean, eta behin desastrea provokatzen dugunean, horrek nola jarraituko duen evoluzionatzen aurrera begira. Olako orakulo lan bat ematen dizut. A ber, lurrari bosta xola guri gertatzen zaiguna. Efectivamente. Lurrari hemen arazoa ez da lurra planeta bezala, ez? Espezie batzuk bai noski. Tartean gurea. Hemen nik uste dut kolokan dagoena da, gure mundua ezagutzen dugun bezala. Hori da gauza. Lurrari guk sistema klimatiko aldatu edo ez, tarte batean gu estingitzen bagara, handik urte batzuetara, berriro oreka milaka urte batzuetara, edo 100 urte batzuetara, berriro oreka hartuko du eta jarraituko du bere ibilbidea. Azkanin da, bizkat ikuspuntu egoista batetik begiratute guk askotan esaten dugu lurrari garela suntzitzen, baina da lurraren habitabilidadea guretzako ari gara suntzitzen. Gure gizartea kolokan jartzen ari gara. Da tema bat sarritan ez dutena entzuten. Entzuten beti da, koitxaue lurra, eta koitxaue gu. Ze lurra da etxerik gabe geratuko garela, ez? Bueno, beste galdera batakat, eta ja isil joan. Beste galdera da, erakutsi duzun grafika hori bera. Temperatura eta CO2-arena hasieran erakutsi duzuna, gorria eta urdina. Bale, grafika gehienetan jarri dituzun isardatzen zeuden neurriak ziren, hori, 1800, 1900, baina hor, grafika horretan juntzara, 1.000.000 urte atzea. Bai. Hau nola kalkulatzen da? Zer 400.000 urte atzerutz sensoreak zeuden? Ez. Eta gu bez? Ez, bale, galdera polita. Badaude modu ezberdinak, adibidez itsas maila aztertzen dugu, geologaik aztertzen dugu, adibidez paduren sedimentuetan bizi diren izaki batzuen bidez, hauek foraminiferoak deitzen dira, mikrofosilak dira, eta nolabait paduretan topatzen dugun mikrofosil mota edo kombinazioaren arabera badakigu itsas maila gorago edo berago zegoen. Eta hor, analiz estatistiko bat eginez, badakigu itsas maila nola aldatu zen. Erregistro fosilean ere bai, koralak nun zeuden arabera, jakin dezakegu iraganezko itsas maila. Temperatura eta zeobia, adibidez izotzezko testiguetan. Badaukagu BC-iron fisikari bat, aztertzen dituena iparburuko izotz testiguak. Zer da testigu bat? Iparburura dijoa, zulo bat egiten dute, eta ateratzen testigu bat da, zutabe bat, izotzana, oso hainbat metrotakoa, 100 metrotakoa, inkluso, eta hor aztertzen dute, izotz burbuletan dagoen airea. Jo, eurak, Baina. Jo, eta hortik, klaro. Eta hortik, CO2 kopurua estimatzen dute. Bai. Bale, ladetxe. Hola da, bai. Bueno, zegoen txanti, venga. Bale, galdera batan. Segunda bat. Hori, biztuen? Segunda bat, Segunda bat, bai, bota. Gauza bata,
Parisku, Madriku, eta horre hondiz bilerak eta gauzak etxeko. Baina hor dakau guk, tiranosauro horrez bi esateatxik. Bata da Nordamerika eta bestire Indizia. Ez? Indizia ez parkatu Txina. Txina eta Indizia bebai. Claro, horrei zelanik inbitzaba horre. Hemen klima aldaketan. Zegarrak esaten dabe, ez tala hori existuten, da hori broma bat ala, eta eurak desarrollo bat eukibira bela, independientemente de lo que ocurre esaten dana, ez? Ordu horre zelanik egin. Eta beste galderire, beste galderire, gobernutak arre arazu, berak enbirabe asuntu, eraikuntzak enbirabe, eta gauza guztik, ez? Gartantak arre responsabiliari alkatik, eta arek eta horrek. Baina, gerokun geu, osea, pie, esaten akona, geu mutu bat responsabiliariak horretxena. Da, hoxe ez dugu aztertzen. Da, beti zaten dugu horrezea, ezke ez da da isetxen, ezke zelako txarrapiz, ezke zelako horite, ezke horrena da, baina geroko bakotxak, geure analizize, hoxe bizkat desarrolla zure bai. Ez? Zekeu pues ereinak hau. Da, ondarruk asko reziklaten da, baina danak ez da reziklaten. Eta ondiokan ikusten dut, bak hori jara gainen. Ondiokan ikusten dut, beste milia gauza. Baina inu detaietan sartzea, hori zuke bak juzetut izan da. Hordixe bizkat, hemen izik urteteko dano pentsakera bateaz, geupe responsabilidade batak hauela. Natxe kargo baten ez. Listo. Bi galdera zinez, bi galdera. A ber, lehenengoa. Trump konbentzitu ezina da. Nik horrez nuke denbora pitin bat ere galduko, zer, horrez tau zer eginik. Aldatzen dena, aldatzen bada, ikusiko dugu orain Estatu Batuetako hauteskundetan zer gertatzen da. Txinaren kasua desberdina da. Ze egia da, ikatz zentralak eta zabaltzen ari dela, baino Txina da enplegu berdea deritzon sortzaile nagusina munduan orain. Txina bere bidean dijoa eta inori ezer esan gabe eta salpenik eman gabe, baino gauza asko egiten ari da berriztagarrietan eta teknologian eta bar. Orduan, esan nahi dut, ezin dira saku berean sartu. Beste, egia da, aurreko, Paris baino aurreko akordioa deitzen zen Kiotoko protokoloa. Eta horrek bai esartzen zuen herrialde aberatsei, ez dakiz zenbat, murrizteko derrigorrezko beharra. Adibidez, Europar Batasuna, 8% murriztua zituen bere isurpenak. Baina horrek ez zuen funtzionatu. Estatu Batuak inoiz ezin sartu, Txina zan sartu, Kanada sartu zan eta gero atera zan, Japonek ez zuen ezer egin, ez dago mundu mailako polizia bat edo fiskalizazio bat esateko zuk bete behar duzu eta bestela ez dakize zigorri izango duzu. Hori ez dago. Orduan, Paris sortu zenean beste modu bat pentsatu zen. Eta hor, asko goraipatzen dute Parisko diplomazia. Hor, behetik gorako akordio bat bultzatu zen. Noski, ez da perfektua, eta nik beti esaten dut, nire portalean, auzokiden artean, igogailua bai edo ez, zapaiko derrama ez dakizer. Kostatzen baldin bazaigu, 10 artean edo 20 artean ados jartzea, pentsatu 197 herrialden artean. Arabia Saudi, Brasil, Estatu Batua, Afrika, Pasifikoko uarteak, da beste itzaldi baterako. Super komplexua. Orduan, Paris ez da perfektua, baina da daukaguna, eta horri aurre egin behar diogu. Hor, guztiek onartu zuten helburua zein zan, bataz besteko temperatura 2 gradutik bera murriztea. Orduan, hor, nik uste dut, eta Paris gainera orain jartzen da martxan, 2008aren amaieran jartzen da martxan, orain arte ez dago martxan ere. Orduan, nik uste dut aukera bat eman behar diogula Parisi. Trumpera itzulita, Trumpek iragarri zuenean Parisetik aterako zala, orain dela 3 urte, hor egon zan mugimendu bat, deitzen da We Are Still In, oraindik barruan gaude. Eta sortu zuten, ez dakizen bat, 300 unibertsitate Estatu Batuetan, 2000 enpresa, ez dakizen bat gobernadore, sortu zan mugimendu bat, deitzen direla aktore, estatuak ez diren aktoreak, eske gauza asko da, baina, noa. Sortu zan mugimendu Estatu Batuetan, ez berdin zaigu Trumpek esaten duen, gu, Kalifornia, Boston, ez dakizer, unibertsitateak eta enpresak aurrera goaz, eta naiz eta Estatu Batuak gobernu federala barruan ez egon, guk jarraituko dugu klimaldaketari aurre egiten. Orduan, ardura guztia ez da estatuena.
Eta hemen, erkidegoek, eta estatuek, eta hiriek ardura pila bat daukat. Eta gauza pila bat egin daitezke, naiz eta estatuak ezerrez egin. Hori, Parisek aitortu zuen, ere lehenengo aldiz, pentsazue, nazio batuak dira, nazio estatu batuak, estatuen bilkura bat da. Eta Parisek aitortu zuen, estatuak ez direnen rola ere bai. Eta gero, eta agente gehiago daude barneratuta. Sortu dute plataforma bat, ditzen dena nazka, eta hor daude, ia 20.000 agente mundu mailan, enpresak, estatuak, hiriak, ONG-ak, eta bestelako elkarteak euren konpromiso klimatikoak aurkezten. Osea, estatuetaz gain badago beste mugimendu handi bat eta asko egin dezaketena. Pentsa, Espainiako estatuan adibidez, naiz eta eurek helburuak hartu, erkidegoan baditugu politikarako eskuduntza bakarrak. Osea, gu gara hein handi batean Espainia konprometitzen den helburu horren eragile. Orduan, badaukagu asko egiteko. Eta zentzu horretan, ez dut esango superoptimista naizenik, baina mezua izan behar du oraindik badagoela zer egiterik. Eta gogoratu, sukarrarekin bezala mantendu behar dugu temperatura alik eta ben. Hori da gure helburua. Bigarren galdera, gure ardura. Konturatuko zineten, erronka paregabea dela. Eraldatu behar dugu energia sortzeko sistema, eraldatu behar dugu nola mugitzen garen. Industria batzuk aldatu beharko dira. Esan nahi dut, batzutan pentsatzen dugu klima aldaketan bakarrik inpaktuetan, baina ez gara konturatzen, konponbidean behar diren aldaketak gure bizitzan eragin zuzena daukatela. Eta hor, guk badugu ardura. Baina nik sinisten dut asko politika publikoetan. Badaukatelako gaitasuna bide batetik edo bestetik eramateko jarrera batzuk. Orduan izan behar du kombinazio bat, noski guk, ohartu behar gara aldaketa batzuk aurrera behar ditugula, ezin garela egon, ez garela biziko 10 urte barru, 10 urte bezala bizi ginen bezala. Honekin ez dut esan nahi okerrago izango denik, edo jasangaitza izango denik, esate dut desberdina izango da. Gu aldatu beharko gara, baina nik uste dut politika publikoen laguntza behar dugu bide hori egiteko. Adibidez, zuek uste duzue Madrid Zentral edo Paris Zentral edo Londresen aipatu dizuedan emisio gutxiko guneak onartu izan espalira, gure borondatez soilik aldaketa horiek martxan egongo zirela? Edo tabernetan oraindik ez genukela erreko lege bat onartu izan ez balitz. Politika publikoen bidez gauza asko lortu daitezke, baina jendea ere babestu behar gaitu. Eta babestu behar dugu, hemen gaudela klima aldaketaren kontuarekin eta politika klimatikoak. Eta zer gerta daiteke biak hildo beretik espadoaz, gertatu zen adibidez Frantzian txaleko horiekin. Ze hor urtanta izan zen politika klimatiko bat. Dieselaren gaineko zerga bat. Jakina, gauzak ez datoz ezeraren gainean, gauzak datoz desberdintasun egoera baten gainean, txirotasun egoera baten gainean, orduan. Klima politika ezin da bakarrik aurrera eraman. Txertatu behar da klima ikuspegi hori gizarte politiketan, politika ekonomikoetan, eta bestela ez da egongo politika desberdinak ez dira egongo hildo berean. Erantzun da, ez da? Alderi. Liatzen naiz, Osa, que moztu, Josu moztu. Ez, baiz, mesedez. Beste galdera batak hau. Zerrenda bat ebenizu hor kulpabliena, errudunena, eta agertzen izen di habitualak, industria garraioa eta... Energia. Eta gero, esazu nekazaritza gaitxik induzu berba. Hori zelan da, hori edo, nik urertzot CO2 dauela idin, fotosintesis eitzen da, oxigenu, animalizik jatzen hori, eta bueltan du eza
kontribuente neto edo nekazaritzaren sektoreak modu desberdinak ditu. Bata da daukana zerikusia mundu mailan, deforestazioarekin, adibidez, baina bestea da fertilizanteen bidez asko. Osea, hor batez ere N2O, oksidio nitrosoa sortzen da, eta horrek dauka berotzeko gaitasuna zehobia, baina askoz ere handiagoa. Fertilizanteen erabilera horrek arazoak sortzen ditu, eta nitratoekin eta ez bakarrik klima aldaketarena, baita ere akuiferoen kutsadura eta bar. Karo, Euskal Autonomia Erkidegoan nekazaritzaren ekarpena txikia da, hemen ez daukagulako nekazaritza asko, baina lehen esan dudan bezala, hauek dira hemengo sektoreek sortzen dituztenak funtzionatzerakoan, baina ez du kontutan hartzen, kanpotik ekartzen dugu janari horrek, ekoizpen horiek daukaten isurpenak adibidez. Isurpenen kontabilizazioa oso gai konplexua da, modu desberdinak egon daitezkelako, neurtzeko. Karo, mundu mailan esate duzu, sortzen dena eta kontsumitzen dena berdina da. Orduan, bata edo besteari begiratu, desberdina da. Eta adostasuna da, mundu mailan nola neurtzen diren isurpenak da, sortzailearen ikuspuntutik. Hau da, zuk sortzen badituzu 10 pizza eta nik 10 pizza jaten baditut, mundu mailan sortzen badira, berdin dio niri begiratu edo berari begira, beti 10 pizza daude sortu eta jan. Karo, baina ni estatu batuak banaiz eta jaten baditut 8 pizza, eta hemen alboan beste herrialde bat 2 pizza jaten baditu, eta sortzaile desberdinak baldin badaude, gauza komplikatu egiten dira. Orduan, ikuspegia da beti nork sortzen dituen pizzak, ez nork jaten dituen pizzak. Horrek mundu mailan ez daukarasorik, batuketa egiten badugu berdina da, baina herrialde herrialde desberdintasuna handia da. Luxemburgon adibidez, isurpenak oso urriak dira, baina energia guztia importatzen dute Frantzitik. Euskal Erkidegoko energia isurpenetan adibidez, bai dago zenbatuta importazioa. Baina ez da ohikoena, hori izan zen, gauza bat hemen erabaki izana, ohikoena da sortzen duena. Edo adibidez, Irungo gasolindegian, frantses guztiek edo kamioilariek Irunen hartze dutela gasolina, naiz eta gero Europan zehar mugitu, hemen neurtzen, horiek kuantifikatzen dute gure isurpenetan eta ez beste herrialdeetan. Bueno, ez naiz mugatu nekazaritzara, baina... Beste galdera batak hau? Hola, atzalde hon. Bueno, nik hemen ikusteot, temirela, energia renovablik azelerati, ordaintzeko ikatzak eta petrolioan lortzen den energixe. Elitzake izango soluzioik, bueno, baratxo ondiogan urte batzu faltari zena hori desarrollateko, komerzialmente, baina energia termonuklearra araberin elitzake izango horren soluzioi? Elintxake enbir igual bizkat azelera hori temioi, baratxo hor da bizena, baina... Nien naiz aditua, energia kontuetan ez naiz ingeniaria, eta ez dut gai horretan lantzen da, dakit pixka bat oinarria, lan honetan nagoelako, baina teknologia bakoitzari buruz ez dakit... Akaraztearren, da ITER proiektun gora beran, ez? Energia nuklearra, ez? Bale. Nuclear de fusión. Fusión, bale. Fusión y no de fisión. No fisión, fusión. Ez radiaktiboa. Agenti sustabeik. Karo, zuek pentsatu, ikerketa mailan egiten dira gertoki desberdinak. Ze teknologiek eramaten gaituzte 1,5era edo 1,8era edo 2ra edo 3ra eta kombinazio desberdinak aztertzen dira. 1,5era iristeko badaude 2 teknologia, behintzat IPSS-eko nazioarteko zientzialarien elkarte honen aurrikuspenetan agertzen direna. Eta bata da nuklearra, baina horrek beste arazo batzuk ditu, gizarte eta hondakin arazoak. Eta bestea da karbonoaren harrapaketa. Baina oraindik ez da teknologia bat hedatu daitekena. Karbono harrapaketa da atmosferatik
karbono harrapatzeko eta metatzeko gaitasuna duten teknologiak. Antza, energia pila bat behar dute, eta oraindik ez dira ekonomikoki ez dira erabilgarriak. Orduan, egia da, tokietan teknologia kombinazio desberdinak kontutan hartzen direla, baina gero tokian toki, herrialde aukeratu behar da ahal duzuna. Ze ez da bakarrik, hau ez da bakarrik zientziatik egiten den gauza bat, gero gizartearekin kontratu bat egin behar da, eta esan behar da, ze bide hartu nahi dugun, eta gizarteak segurazki ez legoke prest teknologia batzuk garatzeko, ez? Orduan, zuk dituzu muga batzuk direla teknologiarenak, garapenarenak, badituzu muga batzuk ekonomikoak direnak, agian ez daukazu nahikoa diru inbertsio batzuk edo besteak egiteko, eta badituzu muga batzuk sozialak, ez? Zer den zure gizartearentzako onargarria edo ez. Eta horrek baldintzatzen zaituen, agian kasu batzuetan ez, ze teknologia mota garatzen duzu. Bale, beste galdera bat dakau? Nik galdera biak... Bueno, bi. Ontsa zuena hori energia renovablik eta hori. Adibidez ematen dau batzuk, sektore batzuk, industria batzuk ez dabela nahi diru galdu eta porkezuk adibidez nahi bazu zure txinipini plaka solarrak kiston zerga kobratetzua. Hori bultzatu biharreni, emoten da batzuk ez da zela prest diru galtzet. Ez dabela... Da, gero beste galdera bat dukan azane. Nik irakurri rote Dinamarkako estuixo bat. Zelan lurreko zuke geologu izan da, nego eusen ikasten da. Lurreko magnetismo ero poluk eta aldatzen da zela bai. Eta eurak esaten da be CO2 altzati eta ondorixoz bat temperaturi altzati hoxe dala eragin handixena, hoxe polo magnetik aldatzen. Azkanin hori de gauza bat guk ezin ikena isela pez kontrola. Ezin dugu kontrolatu. Iraganean, klima aldaketoak bintzat kuaternarioan zehar, azken 2,4 milioi urteetan zehar, badirudi eragile nagusia izan dela parametro astrofisikoak edo deritzonak, eta Milankovitzen zikloak, eta giazuk ikasiko zenituzke, eta dira eguzkiaren orbitaren inguruan, orbita horrek ez da konstantea denboran, 100.000 urtean zehar aldatuz, gutxinaka forma hori aldatuz dijoa, eta naiz eta planeta batentzako aldaketa txikiak izan, horrek sortzen ditu eragin batzuk lurraren aldaketa, eta Zumaiako Flixean adibidez, inoiz bizitatzen baduzue, kontatuko dizuete klima aldaketa hauen historia, eta nola hori ere registro geologikan nola ikus daiteke. Bigarrena da, lurrak badauka ardatz bat, eta ardatz horren inguruan ere ematen duen ardatz horren kokapenaren arabera eta bar. Daude, 3 parametro astronomiko, badirudi, behintzat nik dakidan arte horrek izan direla, baldintzaile nagusiak kuaterneroko klima aldaketetan. Egia da, magnetismoa esan nahi du, iparburua goian eta behan egon, magnetismo hori lurraren historian zehar txandakatu zion da, hainbat 1000 urtetan. Eta orain guretzako egoa dena, iparraldean zegoen. Eta horrek, aldaketa horrek, lurraren eremu magnetikoa ere aldatu dezake, eta arazo batzuk sortu lezake guretzako izaki bezala. Baina, klima aldaketa gertatzen ari dena orain, demostratua dago, erregai fosilen ondorioz sortutako isurpenen ondorioa dela. Ez da, eta baneukan grafikatxo bat, baina pixka bat azkar dijoa, eta ez da oso argia, baina ikerketa pila bat daude non begiratzen duten. Batzuk esate dute, eguzkiaren aktibidadea. Aztertu da eguzkiaren aktibidadeak, eta berak ez du azaltzen jaso den temperatura aldaketa, edo orbitaren aldaketak, edo sumendien aktibidadea ere bai. Parametro natural desberdinak aztertu dituzte, eta gaur egungo beroketak azaltzen duen bakarra da berotegi efektuko gasen efektua gehi variabilidade natural hori guztia.
faktore guztiak, naturalak direnak, sumendiak, orbita, guzkia eta bar, gehi erregai fosilen isurpenak hori, batzen badugu, horrek ikusten da, kokatzen da, lerroan gaur egun neurtu dugun beroketarekin. Zientzian ez dago, zientzia ez da estatikoa eta aldatu daiteke, baina gaur egun ondorioei, zergaitien inguruan, ez dago eztabaidarik. Eztabaida egon daiteke politiken aukeraketan sartzen garenean, zer egin nahi dugun klima aldaketa gelditzeko. Hor bai, eztabaidatu dezakegu eta segurazki ez ginateke euneko eunean ados egongo gela honetan. Baina zergatien eta zientziaren evidentziei buruz, hor ez dago eztabaidarik. Eta zientziak aurrera dijo, esan ez da gauza bat orain dela 30 urte aztertu zana eta ja ez da berriro aztertu. Etengabe, milaka artikulu zientifiko sortzen dira urtero klima aldaketaren inguruan. Eta dana dago, danak erakusten du, egin batean edo bestean, azaldu izuedan lerroa. Beste galdera batak hau, azkanan gu, bale? Bueno, bisak, zeure bi azkanak. Lehen ezazunez, atmosfera CO2 isurketak da zela asko eta horren eraginez, beroketa ematen dela. Soluzioi baten morun ez da be plantea, o ez bako ez da be pentsa horrek isurketak atmosferan beharren adibidez espaz isure etxi? Nik dakidala ez, ze, karo, lehenengo, ez da bakarrik CO2, beti hitz egiten dugu CO2, baina gaz desberdinak dira. Karo, baina zu pentsa, non sortzen dira gazak? Ez dira tximinia bakarre batetik sortzen. Sortzen dira, milaka energia zentraletan munduan, edo milaka, edo ehunka mila zentraletan munduan zehar. Autoetan. Industria desberdinetan nola bideratzen dituzu milioika iturri guztiak atmosferatik haratago eta espaziora. Konponbide zoroak behar ditugu, ondo bota, igual hemendik ateratzen da, baina nik ikusten dudana da, arazoa da, ez dela, lehen kutsadurarekin, zer sortzen zen, enpresa batek kutsatzen zuen, da segitun ibaian ikusten zen duen, orbana uretan. Karo, kasu honetan, lehenengo dira isurpen difusoak eta iturri desberdinetatik, hori guztia bideratzea, ez dakit nola. Eta gero, lehen ezazunez, garraioa elektrifikatin asuntu. Askotan soluzioi morun saltzen dabe, baina gero beste analizi askotan ezaten dabe, soluzioi atzan txarrago esango ditxakela, berak asotasune baino, horrek eskatzen daben pateixa guztik generatik ero fabrikatik, lako ban aztarni asko zandizago esango ditxakela, horrea soluzioiaz ahorraten gabizen kutsaduri baino. Nik aztarnak, ez dut irakurri aztarna, ez dut inon irakurri elektrikoaren aztarna bestea baino okerragoa denik. Ez aztarnik, horrek batexak fabrikatik. Bai. Litio produkzioa, adibidez, eta bar, ez? Bai, aztarna esan nahi du, ziklo osoaren horrek okerragoa denik. Eta, ojo, ez naiz esaten ari, berriztagarrik ere bai. Eta azkenean gure aktibidadeek inpaktu bat sortzen dute ingurunean. Lehen estu behar da, nire ustez, inpaktua beti ikertu alik eta txikien izateko, eta lehen estu behar dira teknologiak alik eta inpaktu gutxien daukatenak. Baina horrek ez du esan nahi ez daukatenik inpakturik. Karo, eta konponbidea zein da? Elektrikoa espada eta besteak espadira, konponbidea txirrindula, bai, kasu batzuetan, bai. Baina beti ez da. Eta gero, lehen esan dizuedana, trantsizio hau martxan jartzeko, nik uste dut jendearen babesa ezinbestekoa dela. Ezinbestekoa da. Eta
trantsizio hau izan behar du abiadura bat jendeak onartzen duena. Bestela ez da egongo trantsiziorik. Nik hori superargi daukat, Orduan, niri hemen ere, arazo... A ber, eske arazoa komplikatua da. Nik ez dauzkat konponbide guztia, baina niri iruditzen zaidana da, planteatzen badugu, autoak ez, hori ez dela gertatuko. Gaur egundan arazotako bat dela, informazioi askorak hau, eta askotan alkar kontra ezaten da informazioi iti orduan. Bai. Ez dakizu zein sinistu, porque batek esatetu azmarot makina bat, ez da, purifikaten da bena, ez da izemat, ez da, hiri bat. Eta beti burtaten dago, esatetu bai, baina hori makini fabrikaten, gesauak kutsatuzu, horrek makinik garbitzu gora bena, beran bixi guztin baino. Orduan, zein sinistu ditzazu, ez? Bueno, zuk esatezunan, adibidez nilen bardine pentsa dut, kotxe elektriko bat karga enbide kargateko, hori zentral bate genera bidau energixi, azkanin zentralan demanda energetiko altzen da. Benetan konpensaten dau? Dino not baietz, bat pentsako gala, baina ez. Hori de bizkat ez, bebai esatezune. Segun energia iturria zein dan. Suposatu behar da, energia demanda hori beste modu batean sortu behar dela. Claro. Bueno, amentxelako, txalo, inorraltza aurretik, txalo baten gotzau, bale? Venga.